Egunon. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Senide maiteo, Galiztumako aldi honetan, bihotzak prestatzen aritu gera penitentziaz eta maitasun egintzez. Hurbildegu Pasko jaia. Hoy nos hemos reunido junto con toda la Iglesia para dar comienzo al misterio pascual de nuestro Señor. Este misterio son la pasión, muerte y resurrección de Jesús. Misterio hori betetzeko sartu zen Jesus jauna Jerusalengo hiri santuan. Beraz, gu salbatzeko egin zuen sarrera horren oroipena, ospa dezagun fedez eta maitasunez, eta jarrai dezaiogun eta lagundu gure jaunari, haren gurutzean bat eginda, haren piztuera eta bizian ere bat egin dezagun. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, berenka itzazu erramu adar hauek, eta egizu Kristo gure erregeri goraka eta kantari jarraitzen diogunok, beronen bidez betiko Jerusalena iritsi gaitezela. Amen. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus, Jerusalengo bidean gora abiatu zen, denen aurretik. Betfage eta Betaniara hurbildu zenean, Olia mendi deritzanaren ondoan, bere ikasletako bi bidali zituen esanez, zoazte aurreko auzo horretara, eta hor sartzean, astakume bat arkituko duzue lotuta, oraindaino gainean inor jarri ez zaiona, askatu eta ekarre zaidazue. Eta inork galdetuko balizue, zergatik askatzen duzuen, zuek erantzun, jaunak behar du. Joan ziren bidalitakoak eta hark esan bezala arkitu zuten. Eta astoa askatzen ari zirela, jabeek esan zieten. Zergatik askatzen duzue astoa, eta haiek erantzun, jaunak behar du. Eraman zioten Jesusi, eta beren soinekoak asto gainean ipinita, gainera igotzen lagundu zioten. Eta aurrera zijoala jendeak bere soinekoak zabaltzen zizkion bidean. Olia mendiren beheko aldera hurbildu zenean, ikasle talde osoa pozez beterik, oihuka hasi zen jangoikoa goresten, ikusi zituzten mirari guztiengatik esanez, bedeinkatua jaunaren izenean errege datorrena, pakea zeruan eta aintza zeru goienetan. Jende arteko farisear batzuek onela esan zioten, maixu, isilerazi itzazu zure ikasleak. Jesusek erantzun, haranik esan, hauek isiltzen badira, harriek egingo dute deadar. Jaunak esana. Kristo gure errege, adora dezagun, zerun horretare, aigora dezagun.
dezagun otoitz. Jainko ahal guzti du beti erekoa. Gizon emakume guztien apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzailea gizon egitea eta gurutzean hiltzea nahi izan zenuen. Iguzu arren, haren nekaldiko irakaspenak gogoan arditzagula. Harekin batera piztu gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaz duekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, jaiki ziren herriko zaharren kontseilua, apaizburuak eta lege maisuak, eta Pilatongana eraman zuten Jesus. Han, Jesus salatzen hasi ziren esanez. Gure herria nahaskia zen aurkitu dugu hau. Enperadoreari zerra kokaintzea gararazten du, eta bera Mesias erregea dela esaten. Pilatok galdetu zion. Kuduen erregea azarazu. Jesusek erantzun zion. Zer horrek diozu? Pilatok apaiz buruei eta jende taldeari esan zien. Nik ez diot errorik aurkitzen gizon honi. Baina haiek behin eta berriro. Judea guztian zehar herria asaldatzen ari da bere ikasitiekin. Galileatik hasi eta omendu. Hori entzutean, gizon hura Galilearra zen galdetu zuen Pilatok. Eta Herodesen menpekoa zela jakin zuenean, harengana bidali zuen Jerusalem baizen egun haietan. Biziki poztu zen Herodes Jesus ikustean, aspaldian baizuen hura ikusteko gogoa. Hartaz, entzuna zuenagatik, mirariren bat egiten ikusiko zuela ere espero zuen. Herodesek galdera asko egin zion, baina Jesusek ez zion hitzik ere erantzun. Bitartean, han ari ziren apaiz buruak eta lege maisuak salatu eta salatu. Herodesek bere gudariekin batean, Jesus mespretsuz eta isekaz erabili ondoren, soineko dizdiratsu bat jantzi eta Pilatongana bidali zuen berriro. Egun hartan, adiskidetu egin ziren Pilato eta Herodes lehen etxai baiziren. Pilato apaizburuak, agintariak eta herria berriro bildu eta esan zien. Gizon hau herriaren nahaste bezala ekarri bazuen, baina galderak egin dizkiot zuen aurrean, eta ez diot aurkitu zuek erosten diozuen errurik bat ere. Ez da Herodesek ere kumana agintari bainetu ostera. Honek ez du eriotza merezikoen ezer egin. Beraz, zigorraldi bat eman eta askatu egin dut. Baina guztiek, aho batez, deiadarka esan zioten. Kendu hori eta askar ezaguzu garbaz. Hirian izandako matxinada eta giza hilketa batengatik espetxean sartua zuten Barrabas hori. Jesus askatu nahian Pilato berriro mintzatu zitzaien, baina haiek deiadarka jarraitu zuten. Gurutzera hori, josi gurutzean. Pilato hirugarren aldiz esan zien. Zer oker egin du bada honek? Nik ez dut hau kondenatzeko arrazonik aurkitzen. Beraz, zigorraldi bat eman eta askatu egingo dut. Baina haiek deiadar eta deiadar ari ziren gurutzera zezala eskatuz. Eta gero eta handiagoak ziren deiadarrak.
Orduan, Pilato haien eskabideari men egitea erabaki zuen, eta haiek eskatzen zutena, matxinada eta hilketagatik espetxean zegoena askatu, eta haien esku utzi zuen Jesus. Jesus, gurutziltzatzera zeramatela, sorotik zetorren bat, Simon Zirenekoa hartu zuten eta gurutzea leporatu zioten, Jesus atzetik eraman zezan. Herriko jende talde handia zihoan Jesusen ondoren, baina emakume asko ere bular jotka eta harengatik haieneka. Itzuli zen Jesus haiengana eta esan zien, Jerusalengo alabak, ez egin neregatik negarrik, egin zuen egar zuengatik eta zuen umeengatik. Etorriko baitira, honela esango den egunak, zorionekoak agorrak, aurrik egin ez dituen sabelak eta aurrik hasi ez duten bularrak. Orduan honela hasiko dira mendiei esaten, eror zaitezte gure gainera, eta muinoei estali deitza zuen. Egur ezearekin, hau egiten badute, zer ez ote da gertatuko iarrarekin. Jesusekin batera, bi gaizkile ere eraman zituzten hiltzera. Buru hezur zeritzan lekura iritsi zirenean, han gurutziltzatu zuten Jesus, baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Jesusek honela zioen, Aita, barka ezaiezu, ez dakiteta zer ari diren. Gudariek Jesusen jantziak banatu zituzten zotz eginez. Herria begira zegoen, agintariak berriz, keinuka ari zitzaizkion esanez. Besteak salbatu zuen, salbar ezala bere burua, jainkoaren Mesias, aukeratu baldin bada. Gudariek ere iseka egiten zioten ondoraturik, ozpina eskaintzen zioten esanez. Juduen erregea baldin badaiz, salba ezak bere burua. Gainean idazkin hau zuen, hau juduen erregea da. Gurutzetik zintzilik zeuden gaizkiletako bat Jesusi irainka ari zitzaio. Hi ez aldaiz ba Mesias, salba ezak bere burua, eta salba ezak gu ere. Baina besteak haserre egin zion esanez. Zaldio geldune jainkoari, zigorra jasatzen dagoela ere, gubea berezkoa du, geure eginengatik berezia baitiagu, baina honek ez dik inolako okerretenik. Gero esan zuen, Jesus, hori zaitezkitaz, zeure erreguna iristean. Jesusek erantzun zion, Benetan diozut, gaur nerekin egongo zera paradisuan. eguerdi aldea zen, eta ilundu egin zuen lurbira osoan hirurak arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen, Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Erromar, ehuntariak gertatua ikusirik, jainkoa goretsi zuen esanez. Benetan zintzoa zen gizon hau. Ikuskizunera joandako jende guztia, gertatua ikusirik, bular bioka itzuli ziren hirira.
Han zeuden Jesusen ezagun guztiak, baita Galileatik jarraitu zioten emakumeak ere, urrutitik dena ikusten. Jaunak esana. Eseri. Digamos que siempre en la misa es más importante siempre el Evangelio que lo que pueda decir el cura. El sermón siempre es mucho más importante. De hecho, en el Evangelio estamos de pie y luego nos sentamos para escuchar el sermón. Pero hoy es uno de esos días en que todavía se hace más patente esta realidad. Es decir, hemos escuchado la pasión de Jesús este Domingo de Ramos para centrar un poco esta semana. Digamos, nos ponemos al principio de la misa a bendecir los ramos en la situación de aquellos que estaban acogiendo a Jesús en Jerusalén. Él estaba llegando allí para morir, para entregar su vida, y aquellos que estaban a favor le aclamaban, y en ese, vamos a decir, contexto es en el que estamos celebrando nosotros esta celebración, un poco queriendo ser también de esos que aclaman a Jesús, que estamos con Él, para vivir los días más importantes de todo el año en nuestra fe, su pasión, su muerte y su resurrección, que es la que da sentido también a nuestra fe. Y por eso hemos escuchado la pasión y casi solamente subrayaré una pequeña cosa, como decía, el Evangelio nos ha dicho mucho más de lo que yo pudiera decir. Solamente subrayaré la idea que aparece en 3 ocasiones. Lucas le da mucha importancia, hemos escuchado como año C el Evangelio de Lucas. Luego el Viernes Santo todos los años se escucha el de San Juan. Y como Lucas era muy preciso, era médico, le da mucha importancia al tema de Pilatos. Como Pilatos no veía ninguna culpa, un poco queriendo remarcar la injusticia grande que se cometió con Jesús. Pilatos, que era el encargado de decir si era culpable o no, veía con evidencia que Jesús era inocente. Y lo dice en más de una ocasión. Intenta salvar. Les dice, no encuentro nada en este hombre que merezca ningún castigo. Y sin embargo, digamos que esa masa de gente que estaba gritando, crucifícale, si no le crucificas no eres amigo del César, es la que al final doblega la evidencia racional que él había visto para acabar crucificando a Jesús. Jesús lo vemos en toda su grandeza que no se muestra como la grandeza, como la solemos mostrar con una mentalidad humana, en una corona de oro, en una ropa llamativa, en tener un montón de gente a su servicio. Vemos a un Jesús humilde, sufriente, pero con una autoridad muchísimo más grande. Le pedimos que vivir estos días de la Semana Santa nos ayuden también a nosotros espiritualmente en nuestra vida de fe y en nuestro amor hacia Dios y los hermanos. Sinisten dut jangoiko aita guztidun, zerururren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean intzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik biztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dira. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna,
bekaturen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Ospatuko dugu bereziki gaixorik dauden guztien alde, eta modu berezian gogoan hartuko dugu Frantzisko Gibeita Santua. Jainkoak denei indarra eman dezaien, euska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Teresa jaun ere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, euska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure semearen ekaldiari esker, betorkigu laizter zure barkamena, eta ospakizun honetan gaurkotzen egun Jesu Kristoren opari bakarronen bidez, emaiguzu zure errukia, gure pekatuek merezi ez badute ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta bete izuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guztiru beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, pekatu gabea izanik, pekatariengatik onartu zuen ekaldia. Eta errugabea izan arren, errudun bezala izan zen epaitua. Bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere piztueraz irabazi digu santu izatea. Horregatik guk ere aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Santu, santu, santua, bai jauna, eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkiztu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu,
eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berri kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire odolgarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun soda Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arri izazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Teresa. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko albuztu duen horri Espiritu Santuarekin batean, osk eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakitzeak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zertu zerana, santu ezaren izuzizena, eta bere izure errenua, egin egizure naia, zerua bezala gure ere. Emaituzula egunon kanpo horkia, barkatu gure zorrak, gure gure zornei barkatzak diren ezkero. Eta ez zuzitetan erortzen, baina atera gaitzazu berzetik. Atera gaitzazu gauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei pakea erosten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizaren pakea, eman batasun. Errege bizi betzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Baina zure pakea. Jangoikoaren bildotxa, hemen jangoikoaren bildotxana munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mairaretua.
misterio santuez indar berriturik, otoizka gaituzu jauna, zure semearen heriotzari esker, itxaroten ditugu gure sinismenak agintzen dizkigunak. Egiztu beraz, haren piztueraz, irits ditzagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta pare bat, un par de avisos, este año en la Semana Santa vamos a hacer, bueno, hoy hemos hecho aquí en Llaven, el Jueves Santo será en el Chaleco a las 5 de la tarde. El Viernes Santo en Janusaras, también a las 5 de la tarde, y luego el domingo de Pascua la misa será en Ichaso a las 10, como siempre. Si alguien quiere, por ejemplo, confesarse o así, aparte que si quieren pedir a cualquiera de nosotros, pero el lunes, es decir, mañana, va a haber un confesor en Lecumberri, en el convento, a partir de las 5 de la tarde, de 5 a 6 o 6 y media más o menos, habrá un confesor para quienes deseen, por ejemplo, pues el día confesarse. Jauna zuekin, berenka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.